Hogetan, gutxi jokatzen dute urtean zehar pilotariek, baina dagoeneko neurriak ondo hartuak dizkio Aimar Olaizolak. Nik uste lan egina da, baina importantena, pixkat mantentzea, eskuketez izorratzea, minik ezartzea, eta gero osteunen aukeraket izango dut, aukeraket ondoren pixkat entrenatu, ordura orde matola, eta jaztaz. Azken bi lansaioak Mikel Olaetxearekin egin ditu Aimarrek. Gogotik estututu Gipuzkoarra. Erreston nahizun lan pixkatin, da, sake gehienak nik atea ditut, eta, hala ere irabazteak ezin izan diot irabaztea zike. Hemen frontoi honetan kosta egitea arrestatzea, nik uste beste frontoietatik pixka baxuxioa dela, eta pixka kosta egiten da eta nik uste ongi daula partio horretik entrenatzea. Asier Olaizolak eta Ruben Belokik adi-adi jarraitu dute ordu talaurdeneko saioa. Bihar Bengoetxearen txanda izango da. Olaizola bigarrenak ez du uste, oinatzen gaixotasunak eraginik izango duenik finalean. Zein finaletan ikusten ez, irujo gazte arten geizki zehola baina, eta gero asteburun oso ongo rekuperatu zen, eta nik uste gaurko unen gripe horiek eta bi irunen pasatzeiela, eta ni zeurun ez baldin maut dena ematen galdu ingo dola. Olaizola eta Bengoetxearen arteko finala, zuzenean ikusi nahi duenak badu oraindik aukerarik. Goian eta errebotean ez, baina oraindik hogetan kantxan, 100 sarrera daude salgai.